Objektuak gainalde lauan ordezkatzean lortzen da perspektiba. Perspektibaren bidez, objektu horien ordezkapena begiez errealitatean ikusten ditugun bezala erakustea lortu nahi da. Perspektiba funtsezko bi printzipiotan oinarritzen da. Printzipio batek dio, tamaina bereko bi edo objektu gehiagok txikiagoak diruditela gu gandik urrunago dauden neurrian. Besteak, objektuen txikitze hori objektuen euren ertzetatik argazkiaren atzealderantz edo lau ertzetarantz doa zen lerroei jarraikiz gertatzen dela. Esena toki bateko iesbideak egiaztatzeko aski da ertzetako batean jartzea eta harretaz behatzea. Adibide honetan, esaterako iesbide bakarreko dekoratu baten aurrean gaude. Horra beste adibide bat. Eraikin honen bi fatxadei behatzen diegunean, kuadroaren bi aldeetako, ezkerreko eta eskuineko, iezbide tarantz doazela ematen du. Iezbideak argazkian bertan ager daitezke edo irudikatzekoak izan. Argazki kamera igitzen badugu, dela ezkerrera edo eskuinera, dela gora edo behera, iezbideak ere igitu egingo dira. Angelu haundiko objektiboak erabiltzen baditugu eta argazkian atera nahi dugun elementutik gertu jartzen bagara, perspektibaren efektua haundiagotu egiten da. Aldiz, teleobjektiboak edo angelu txikiko objektiboak erabiltzen baditugu eta atera nahi ditugun elementuetatik urruntzen bagara, perspektiba eta sakontasun sentsazioa txikiagotu egiten dira. Paisaia bat begiratzen dugunean, aurrean dauden elementuak atzealdean daudenak baino ilunagoak eta kontrastatuagoak ikusten ditugu. Atzealdekoak argiagoak eta difuminatuagoak agertzen dira. Horrela sortzen den efektuari airetiko perspektiba deritzo. Era honetako argazkiak egiteko, esposizio denbora kuadroaren erdialdeko tonuak kontuan hartuta kalkulatu behar da. Barrualdean ari garenean ere lor daiteke airetiko perspektibaren efektua. Horretarako urrutien dauden elementuak ohi baino gogorrago argiztatuko ditugu eta gertukoenak gerizpean utziko. Emaitzarik honena lortzeko esposizio denbora erdialdeko tonuak kontuan hartuta kalkulatuko dugu. Argazki kamera kokatzeko aukeratu dugun tokia eta angelu handiko objektiboa lagungarri izango zaizkigu perspektiba lortzeko. Perspektibak bi iesbide dauzka argazkiaren kanpoaldean, bat ezkerrean eta bestea eskuinean. Horrela, sakontasun sentsazioa indartzen dugu. Argazki kamerak bere ikusmen eremuan dagoen guztia hartzen du, baina ez da gai gure begiak bezala garrantzitsua dena eta betegarria dena bereizteko. <tip> Hau da argazkilarien erronka nagusietako bat. Alegia, argazkiaren interesgunea edo gai nagusia modu argian aurkeztea. Hala ere, badira hainbat teknika interesguneari bere garrantzia emateko. Ikus dezagun, perspektibaz baliatzen den teknika. Argazkia konposatzerakoan, koadroaren erdian elementu bat jarriko dugu behar bezala fokatuta. Erdiko planoa hartuko diogu. Atzealdean, kale bat ikusten dugu. Airetiko perspektibaz baliatuko gara, sakontasun sentsazioa eransteko argazkiari. Pertsonaia, ja, IES bidearen aurrean kokatuko dugu ikuslearen arreta erakartzeko. Sakontasuna ez da oso nabarmena gure arreta ez dezbideratzeko, baina bai nahikoa inguruko elementuak ezagutzeko eta argazkia girotzeko. Orain, fokatzea modu autakorrean erabiltzen duen teknika ikusiko dugu. Lasterka doan pertsona bati aterako diogu argazkia, Horretarako, lehen da bizi, pertsonaiaren ibilbide horizontala hartzeko moduan kokatuko dugu argazki kamera. Ondoren, pertsonaiaren ibilbidearen erdialdea fokatuko dugu. Sakontasuna elementu nagusietara mugatuko dugu. Gure kasuan, pertsonaia da elementu nagusia. Bukatzeko, obturazio lastertasun normala aukeratuko dugu. Bat zati eunda hogeta bostekoa. Orain, argazkia egiteko, argazki kamerarekin panoramika bat egingo dugu, pertsonaiari jarraitzeko. Pertsonaia ibilbidearen erdialdean dagoenean kliska egingo dugu. Horra hor, emaitza. Pertsonaia ederki asko nabarmentzen da dekoratu nahasiaren erdian. Kontrakoa ere egin dezakegu, pertsonaia errepide ondoan kokatuko dugu. Kuadroa egin, fokatu, oturazio lastertasuna aukeratu eta autobus bat igaro dadin itxarongo dugu. Orduan, kamera finkaturik daukagula, kliska egingo dugu. Hauxe da emaitza, gure pertsonaia nabarmen agertzen da mugitzen ari den dekoratuaren aurrean. esposizioaz eta argiaz baliatzen den teknikaz mintzatuko gara orain. Argi egokirik ez daukagunean, esposizioaren kalkulua aukeratu dugun elementua kontuan hartuta egin behar dugu. Kalkulu horren arabera, dekoratuko beste elementuak gehiegizko edo egizko esposizioaz agertuko dira. toki bat lehen aldiz ikusten dugunean, alako sentsazio bereziak izan ohi ditugu. Lelokeria dirudien arren, egin ezazue hausnarketa sentsazio horien gainean eta saia zaitezte toki horri argazkia ateratzen sentsazioak kontuan hartuta. Toki bateko detaileek, eskailera baten maila urratuek, ateek edo leioek, tokiko giroa islatzen dute eta askotan tokia oso osorik hartzen duten argazkiek baino hobeto. Jakina, dena orokorrean hartzen duten argazkiek tokiaren irudi orokorragoa ematen dute. Batzuetan toki batean gaudela, zerua izaten da gehien harritzen gaituen elementua. Kasu horretan, paisaia koadroaren behe aldean lerro mehe baten gisara kokatuko dugu eta zeruaren argia neurtuko alik eta zehatzen atera dadin. Kuadroak eta perspektibak edozein gairen izaera nabarmentzen dutela badakigu. Argiaren kalitatearen eta norabidearen araberakoa da volumen sentsazioa. Horregatik, eguraldiaren baldintzarik onenei itxarotea komeni da. Aholku bat, argazkiak euria atertu bezain laster egin. Zergatik, bada euriak airea garbitzen duelako eta horren ondorioz dena garbiago ikusten delako. Eta gainera, koloreak biziago eta distiratsuago agertzen dira gauzak bustita daudenean. Horrezaz gain, eguzkia agertzen bada argazkiek asko irabazten dute. Argazkilaritzan, gaiaz mintzatzen garenean, argazki guztietan behin eta berriro errepikatzen den elementu batez ari gara. Esaterako, izadiko gai bat, ura. Gizarte gai bat, lana. Ideia kontraiarriak, haundia eta txikia. edo zergatik ez, gure oporraldia. Edo zer izan daiteke gai. Gainera, gaiak lantzea, argazkilaritzan trebatzeko modurik onenetakoa da. Argazkiak egin eta gero, aurkezteko moduak erabateko garrantzia dauka emaitza ahalik eta onena izan dadin. Argazkia kronologikoki zailkatzea, egun sentitik gauera, gertakariaren hasieratik bukaerara, eta horri alde berean tamaina ezberdineko argazkia kokatzea, denok ezagutzen eta ulertzen ditugun gai orokorrak dira. Leioak gai gisa zerrenda badaitezke ere, eurekin lor daitezkeen emaitzak oso bereziak direnez, zehatz mehatz eta behar duten denbora eskainiz aztertuko ditugu. Jar zen beraz, leioari begira. Irekita badago, ia oarkabean argazkiaren markotzat erabildezakegula pentsarazten digu. Itxita badago, beiraren islaz baliatuz, elitzateke harritzekoa ispilu gisa erabildaitekeela bururatzea. baina badira beste elementu batzuk leio gisa erabil daitezkeenak. Eskultura baten zuloa edo zuaitz baten adarren arteko tartetxoa besteak beste. Eta baita, ate bat edo objektibo aurrean kokatutako maskara bat ere. Izpilu gisa, berriz, auto baten lehiatilak, erakus lehio baten beira edo putzu bateko urbarea erabildaitezke. Gai hauetaz baliatuz, argazki egokiak egina ahal izateko, arreta haundiz begiratu behar ditugu kuadroa eta konposizioa. Emaitza honen alortzeko, gune bakoitzeko argia zehaztasunez neurtzea komeni da.